Arratsaldeon entzuleok, arratsaldeon grupeto zaleok, aste honetan ere hemen gara edo aste honetan behintzat hemen naiz. Gaurkoan monologoa edo bakarka arituko naiz, Mikelek arazotxo batzuk, lantxo batzuk egin behar izan dituelako eta gaurkoan ez dugu gurekin izango. Eta horregatik besteak beste eskatu dizue zuen kolaborazio txiki bat, ez? Gaurko podcastera sartzen zareten enean, zuen galderak utzi, zuen gai gustatzen zaizkizuen gaia, galderak, zalantzak, eta elkarrekin komentatzeko asmotan etorri naiz, eta ea denon artean solasaldi txiki bat osatzen dugun, eta arratsaldeari behar bezalako hasiera ematen digun. Arratsalde eguzkitsua gaurko honetan, aste honetan ziklogenesia medio ikaragarrizko euriteak izan ditugu, eta badirudi asteburuarekin batera eguzkia etorri dela, goizean goiz hotz zen gaur, baina nik uste dut egunak politera edo obera jo duela, eguzkia bizi atera du eta giro goxo honekin podcast polit bat osatzeko asmotan gatoz gaurkoan. Eta zuek sartu ala, pixka bat komentatzen hasiko gara astean egindakoak, atzo ostirala zen, eta kuadrillakoak Mikelek aipatu zidan, musean ibiltzeko geratuko atxik gauean, ez da gizer, eta goizean baiezkoa esan nion, lagun artean musean zergatik ez, gauerako plan polita izan zitekela, baino azkenean afala aurretik pelikula bat ikusten hasi nintzen, eta pixka bat hortaz hitz egiteko asmoa daukat, azkenean enitzen musera joan, pelikula hau gustatu zitzaidalako, eta afala ondoren hau ikusten jarraitu nolako. Pelikula honen izena, The Founder, erderaz El Fundador, pixka bat McDonald'seko sorreraren historia kontatzen du, egia benetazko historia bada, pelikula edo filmean bihurtuta, eta pixka bat McDonald's anaiek nola sortu zuten beraien jatetxe propioa, denedoak igun bezala hamburguesak eta hauen inguruan montatutako jatetxe bat. Eta pixka bat harridura edo harritu ninduena zen, benetan McDonald's gero zabaltzera eman zuena ez zirela McDonald's anaiak izan. Hauek ideia izan zuten, jatetxea sortu zuten eta arrakasta ikaragarria izan zuten jatetxe bakar horrekin, baina gero zabaltzen saiatu arren beraiek bere kontrolpean ezin zituztenez jatetxe bat baino gehiago eduki eta behar bezala kontrolatu, ez zuten arrakastarik izan, eta beste kanpoko norbaitek etorri behar izan zuen, bizi guztia salmentan, marketingan, atezate ibili oiden saltzaile horietako batek etorri behar izan zuen, pixka bat negozioa revoluzionatu eta konturatzeko benetan McDonald'sen negozioa frankiziaetan zegoela eta ez hamburguesetan. Pixka bat hau komentatu nahi nuen, ze pelikulan harridura edo atentzioa eman zidan hori McDonald'sek negozioa ez duela hamburguesak edo janaria saltzen egiten, baizik eta hori dituen lokalak alokatu eta hauen errentabilduz egiten duela negozioa. Asko ni bezala agian harrituta egongo zarete, baino dirudienez, McDonald'sek horixe bere frankiziatuei, esango genuke, hilabetero edo urtero kuota bat kobratzen diete, hauek saltzen badute ala ez, eta beraz McDonald'sek lokal hauen jabe izan da, hilero, jasotzen ditu lokal hauen errentak eta benetan negozioa hortxe dauka McDonald'sek. Tipo honek hau deskubritu zuen, McDonald's jatetxeak bat bestearen atzetik zabaltzen joan zen, eta hasiera batean jendearen bila ibili behar izan arren, ondoren handik urte batzutara jendeak kola egiten zuen McDonald'seko frankiziatu bat hartu eta honen izenpean lanean aritzeko. Eta McDonald'seko
sortzailea ez, baino hau zabaldu zuen tipoa, hori errenta jaso eta negozioa horretan oinarritu zuen. Eta pelikulak pixka bat hori erakusten du, pelikula esan oso amerikarra dela, nahiko pelikula tipikoa, eta benetan amerikarrek hain gustuko duten ambizioa eta American Dream hori benetan azpimarratzen duen pelikula da, ze tipo honen ambizioak ez du sabairik, eta benetan puntu batzutan harrigarri ere egiten da, pertsona batek izan dezaken ambizioa, besteen gainetik egon nahi hori, eta benetan mundua jateko gose hori, ze pelikula honetan erakusten du, egiatan gertatutako historia honetan, McDonald's frankizia handi izatera eraman zuen tipoak edo gizonak izan zuen ambizioa, gosea, eta limiterik ez zuela gizon honek ez zuela limiterik, eta berdin ziola zer kostako zitzaion, ikaragarrizko gauza bat egin nahi zuela, eta kostala kosta horren bila joan zela, bai emaztea utzita, bai negozioko kideak hori errespetatu gabe edo hauei kasu handirik egin gabe, betiko laguna alde batera utziz, eta benetan harrigarria nola dedikatzen dion bizitza oso bat, deskubritu zuenetik bera hil arte nola dedikatzen dion negozioari, eta hori izan zuen ambizioa. Bestalde, astea lasai xamar joan da, aste lasaia hori, giroa ere ez dakit pixkat askotan esan dugun bezala, deskafeinatu xamarra geratu zaigulako eta kirol aldetik ez dugu ezer handirik izan. Hori, Joao Almeidak indartsu segitzen du, batzuk pozik egongo dira alde hortatik, gure misterraren kasua izan liteke, beste batzuk tropelan Joao Almeida izan gabe, Joao Almeidak bildu dituen puntu sortari begiratuta amorru pixka batekin, ze bereziki zalantzan izan genuelako hartu edo ez. Eta beraz, giroa agian horregatik ere pixka bat bazterrera utzi da, gaur erlojupekoa jokoan da, eta egia esan, turra bezain interesgarri ez dago, eta gu ere horren beste interes ez gatzaizkio jartzen ari, eta beraz, astean zehar, hori, ekitaldi gutxi kirol aldetik, selekzioak izan ziren, baina azpimarratzeko ezer gutxi. Gaur bestalde, eguartean Liverpool-Everton partidua izan dugu, jakingo duzuen ez honezkero futbol zalea gara, eta partidu honi begirea honaiz, eta egia esan oso partidu entretenigarria, binakoarekin amaitu den partidua, gol Hendersoni jokoz kanpo utzi dioten edo balio gabetu dioten gol bat ere egonda, 2 eta 3koa izango litzatekena, eta benetan partidu entretenigarria, eta alde hortatik nik kritikatxoa egin nahiko nioke bai ligari, Espainiako futbol ligari, ze ez dakit joku aldetik agian Espainiako liga osatuagoa da, taldea jantziagoak dira, eta futbol hobea egiten dute, estadistikoki eta taktikoki, baino gaurko partidua adibide garbia izan da, Liverpool-Everton partidua, futbol entretenigarri bat ikusteko aukera izan dudalako, ze denak laguntzen du azkenean Premierrean, jokalari oso ona dituzte, agian taktikoki ez daude horren landuta taldeak, hau esatea agian asko esatea, ze gaur Liverpoolen Jurgen Klopp eta Evertonen Carlo Ancelotti ziren aulkian, eta hauek taktikoki badakigu munduko bi entrenatzaile hobenetarekoak direla. Futbol entretenigarria, geldialdi gutxi, epailea ez da protagonista, ez du edozein falta xistrin pitatzen, eta alde hortatik oso gustora ikusitako partidua, ze izan da bi areatan jolastu den partidu bat, oso mugitua eta bizia, eta benetan epaileak protagonismo gutxi izan duen partidua, naiz eta txartel gorri bat atera duen partidua amaieran, merezitako txartel gorria, eta nik uste Espainiako ligak pixka bat kopiatu edo
edo islatu beharko lukela premierrak eskaintzen duen ikuskizun hori ez, arbitroak eta barrak protagonismo gutxi, eta benetan joku jarraia, eta hori, jokalariei utzi dakitena egiten, eta beraien trikimailu eta trampetan erori gabe. Alde hortatik asko ikasteko Espainiako ligak. Bestalde, esan dut, kirol ekitaldi gutxi izan ditugula aste honetan, kirol ekitaldia agian ezin genezak esan kirol ekitaldia denik, baina pelota munduan izan da hautsak arrotu dira. Aste honetan bihar bertan jokatzekoa zen binakako finala, eta jakingo duzuenez, baikoko pilotariak greba egoeran daude oraindik, ez duten inungo akordiori lortu baiko enpresarekin, beren enpresarekin, eta alare txapelketak aurrera jarraitu zuen bere garaian, semifinaletan jolastu behartzuten edo jokatu behartzuten bi pelotarik ez zuten uko egin zioten jokatzeari, eta erabaki zuten enpresek hala ere finalarekin aurrera jarraitzea. Honen aurrean pilotariek noski helegitea jarri zuten epailearen aurrean, eta epaileak arrazoi eman, eta finala bertan bera geratu da. Honek erabat hankaz gora jartzen du pilotaren egutegia eta pilota mundua, ze besteak beste urrungo astean ja manomanista presentatzekoa zen, eta aste honetan binakakoa bukatzekoa, eta binakako finala atzeratu manomanistarekin ez dakigu zer gertatuko den, eta binakakoarekin ere ez, beraz erabat airean pilotaren egoera, eta asteartean dira berriz ere biltzekoak pilotariak eta baikoko agintea, eta behingoz akordioren lortzen duten, pixka bat posturak hurbiltzen dituzten, eta benetan aurrera egiteko moduan diren, ze asteburuentakoa benetan desastre bat izan da. Finala jokatuko balitza ere desastre bat izango litzateke, ze bi pelotariri beren final aurrekoa jolasteko eskubidea ez zitzaien aitortu, eta etzen errespetatu hauek uko egin izana, eta beraz eskerrak finala atzeratu edo baliogabetu egin den, ze nik uste historiako finalik desastreena jokatzeko zorian zeudela, bere garaian bi final ere izan genituen, enpresak euren artean liskarrak zituztela medio, bakoitzak bere txapelketa hone antolatu zuteneko hartan bezala, baina hartengo desastrea nik behintzat ez dut gogoan horrelako txapuzarik, eta eskerrak atzeratu edo baliogabetu egin den finala, eta tristea izan arren epaile batek sartu beharra erabaki hauek hartzeko, nik uste dut egin beharreko pausua zela, pelotarien erabakia errespetatu, eta honekin pilotariak indar gehiago hartu, eta benetan akordio batera iristeko gai diren bai baiko, eta bai pilotariak. Pilota mundua aipatuta, atzo pilota ere izan genuen, pilota frontoi barruan ere pilotak jarraitzen du, aspeko pilotariek behintzat bai, eta lehenengo partidua, hori, manomanistako beste prebia bat izan genuen, ikusteko aukera izan nuen partidu honen zatirik handiena, Dario Errioxarrak eta Peio Etxeberriak jolastu zuten buruz-buruko norgehiagok hau, eta benetan partido polita osatu zuten, azkenean Dariok markagailuan zulo desentearekin, abantaia desentearekin irabazi zuen partidua, baino partidu bete-beteko partidua, biak beraien mailarik onena erakusten, eta benetan bakoitzak dituen doaiak zabaldu edo erakutsi zituzten atzoko partiduan. Peio Etxeberriaren aldetik Rezustari irabaztetik zetorren, joku ona eginda, baina Rezustaren aurka estu xamar irabaziarren, eta konfiantzarekin ikusten zen, Peiok badaki buruz-buru jokatzen eta doaiak ikaragarriak ditu joku untarako, naiz eta agian golpez laburxagoa den pelotaria izan, baina postura guztia dominatzen ditu, defentsan ikaragarria eta erasoan ere fin ibiltzen den pilotaria. Eta parean Dario Errioxarra zuen, honek ere doai izugarriak, agian aireko joko hortan Peio nagusi izan ziteken, baino Dariok eskubian duen dinamita eta polbora hori ez dauka Peiok,
eta Dariok atzo erakutsi zuen buruzburukorako ikaragarrizko pilotaria dela, ikaragarrizko doaiak dituena, eta benetan aurten ez dakit urrengo norgehiago zeinen kontra izango duen, baina nik uste dut gerra eman dezaken pilotaria eta benetan eskuin bizikoa. Hori esan da, atzo pixka bat komentatzen nuen, ez? Erreflexio txiki bat, Dariok dituen doaiekin, duen bizitasunarekin, aireko jokoan ere trebe moldatzen da, binakakoan eta urteko partidu askotan ez duela bere maila ematen. Atzo erakutsi zuen maila hori, Peioren aurka ikaragarrizko partidua jokatuta, urtean oso partidu gutxitan iristen da maila hortara, eta benetan pena da ez, bigarren mailako pelotari bat bezala konsideratzen dugu oraindik, maila hortan jokatzen du urte guztian zehar, bai binaka eta estelarren aurreko partidu horiek edo hirugarren partiduak, eta atzo irakutsi zuen beste hainbatetan bezala txispa edo brillo berezi hori baduela, eta mutil honek benetan burua zentratu, erabaki onak hartu eta benetan jokuan parte hartzen duenean buruz parte hartzen badu, benetan lehen mailako pilotaria izan daitekela iruditzen zait, buruzburu ja bada, atzo erakutsi zuen bezala, Lauterrian ere ikaragarrizko doaiak ditu, Kriston Sakea, besteak beste, eta binaka, hori, txispa honekin aprobetxatzeko doaia du, eta edozeini aurre horretan mina egiteko aukera ere, bai. Ez dakit Aspen aurrelari aldetik ez dabiltza arazoekin, hor aurrean badira izen handiak, baina nik uste Dariok salto bat emango balu eta benetan erakutsi binaka ere gai dela sustoak emateko lehen mailako pilotari hoiei, pelotari garrantzitsua izan daitekela, eta alde hortatik pena ere pixka bat ematen digula, dituen doai eta txispa berezi honekin oraindik ere bigarren maila hortan jokatzen jarraitzea. Eta, bestalde gero estelarrean ikusi izan genituen Altuna Inigo Bikuña, Irribarria eta Ladis Galartzaren aurka, eta partio honetan, bukaera ezin ikusi izan nuen, baino partioaren zati handina ikusi nuen, eta hemen ezer berrik ez, Jokin hor aurrean azti, ez dauka aurkaririk gaur egun, denak mareatzen ditu, denei nahi diena egiten die, eta atzean pixka bat laguntzen badiote, honek partioak aurrera ateratzen ditu, irabazlea da, zeharo, eta atzo, Inigo Bikuñak atzetik paper hona egin zuen, horren beste ezagutzen dugun Inigo Bikuñak, eta atzean horrela lagunduzkero Jokinek bukatu egiten du, eta partioak aurrera ateratzeko doai berezia erakusten du. Beste aldean berriz, Irribarria, beste behin, ikaragarrizko hankazuloak eginez 8 galdutako edo izan zituen azkenean partiduaren ondarrean, eta erakusten beste behin, binaka ez dela beste munduko gauza. Atzean ez zuen ikaragarrizko abantailarek izan, ze, Ladis eta Bikuña biak ondo aritu ziren, parez pare, baina bera, Irribarria bera, Jokin baino askoz ere gutxiago izan zen, eta markagailuak hori erakusten zuen, 22 eta 14ko azkenean, eta Ladisek partidu txarra egin gabe, Ladisek berea eman zuen, naiz eta, hor aurreko kuadroetan eszena kuriosoak utzi zizkigun, ez? Hankatra batuta, lurrean zilipurdika, gero eskuari ere begiratzen zion pelotaren batek alde egiten zionean, eta ladiskeriak egiten, baina partidu serioa jokatu zuen, partidu txarra ez da gutxiago ere, baina hor zuloa eta benetan maila eman ez zuena Iker Irribarria izan zen beste behin ere. Aurreko batean ere komentatzen nien ezagunei edo lagunei, jokatu zuten partidu bat, estelarraren aurreko partidua, okerrez banago, Irribarria eta Xabi Tolosak, uste dut, eta aurkari Elordi eta Ladis Galartza bera zituzten. Eta, partiduaren ondarrean irabaztea lortu zuten Irribarria eta Tolosak, baino egin beharreko erreflexioa nire ustez zera zen. Atzean, Ladis eta Xabi Tolosa maila antzekoan aritu ziren, eta argi geratu zena zen Irribarria etzela Elordi baino askoz ere gehiago aurreko kuadro horietan, ze biak hortxe
parez pare ibili ziren, azkenean Irribarriak irabaztea lortu zuen, partidu aurrera ateratzea lortu zuen, baina askoz ere gehiago izan gabe, eta benetan erakutsi buruzburuko txapeldun batek erakutsi beharko lukeen nagusitasuna erakutsi gabe. Esan genezake binaka, atzean bi atzelari berdintsu izan zituztela, eta aurrean ere maila paretxoa eman zutela bi aurrelariak, beraz, binaka Irribarria hori elordi baten pare jarriko genukela, eta atzoko partiduan baieztatu zen hori, ez? Jokin Altuna bat parez aurrean jarrita, benetan galduta Iker, 8 galdutakorekin, eta ez dela izar hauen maila ere iristen binakakoan behintzat. Lauterdikoan ere zer esango dizugu, ez du oraindik ezer erakutsi eta benetan maila kaskarra eman du atera denetan, eta salbatzen duena horixe da, buruzburukoa, urtean zehar kamiseta gorria eramateko eskubide hori, ze bestela, naiz eta kriston golpea duen pelotaria izan oraindik pulitzeko edo hobetzeko puntu asko dituen pelotaria Iker Irribarria, eta alde hortatik binaka oraindik asko ikasteko mutila, eta Jokin Altuna 5, 6, 7 pauso aurretik dagoen pilotari bat dela iruditzen zait gaur egun ere. Pilotaren mundu honi errepaso amanda, entzule hoi esan behar dizuegu, podcast hasieran gogoratu dugun bezala, iruzkinatan usteko, ze gai jorratzea nahi duzuen, zuen zalantzak, zuen galderak, zertaz hitz egitea gustatuko litzaizueke. Gaurkoan lehen aipatu bezala ni bakarrik naiz, monologo baten aurrean zaudete beraz, ze Mikelek ezin izan du gaurkoan gurekin izan, eta beraz, zuen kolaborazioaren eskenator, galdetu lasai, zuen zalantza, zuen dudak, nik hitz egiteko hainbat gai baditut hemen apuntatuta, gustatuko litzaiake zuen kuriosidadeak, zuen interesa jakitea, eta gai hauetaz elkarrekin hitz egiteko aukera izatea, beraz, beldurri gabe galdetu lasai, eta ea zeozer erantzuteko kapaza naizen, edo erantzun politen bat, edo sanoren bat emateko gauza naizen. Eta, entzule fidelak hasi dira galdera botatzen, Hemen astero izaten dugun entzule batek bota digu. Joao Almeida Giro garaia, hemen Mr. Asti dabil, Mr. Punta zorroztuta etorri da, punteriarekin, lehen esan bezala Joao Almeida Giro ontako sorpresatako bat konsidera dezakegu, eta mina egiten digun sorpresa gaina, ze Mr. berak gozo asko galdetzen du hemen, berak tropelan hartu baduelako, baina beste hori azkure txiki batek eragiten digu Joao Almeidaren giroak, ze zalantzan ibili ondoren ezkenuen azkenean gure kinielan sartu, eta puntu sorta ederra ematen ari da gazte Portugaldarra. Giroari begira, egia esanena ez dut aukera handirik izan aurtengo giro hau jarraitzeko, klaseak, lanak direla medio, baina Joao Almeidak orain arte erakutsi duen pedal kolpearekin eta mailarekin, lasai asko giroko garaia izan daiteken txirrindularia daukagu aurrean, maila aldetik behintzat, ez badu zoritxarreko istripurik edo zorte txarrik izaten, eta nik uste dut, ez dakit, erlojuaren aurka ez du aurkaririk edo ez dago inor bere gainetik, giro hontan, aldapan gora ere ederki asko dabil, Estelbio eta horrelako portu luzeak oraindik falta dira, eta hauetan agian portu luze hauetan arazo gehiago izan lezake Portugaldar gazteak, baina orain arte behintzat ez du inungo zulorik erakutsi, besteek erakutsi duten bezala,
Kelderman dauka hor atzetik, sailkapen nagusian, eta hau izan daiteke behar bada bere aurkaririk arriskutsuena eta kontra pixka bat egin diezaiokena, baina aurtengo giroa eskura jarri zaio gazte honi, 22-23 urteko gazte honi, okerrez banago, eta bere bizitzako aukera izan dezake hanketan, ze hankak laguntzen diote esan bezala, eta aurkari edo oiarra hundirik etorri ez denez, eta etorri direnak pixkanaka borratuz joan direnez erorikoen eta maila faltaren ondorioz, interesgarria jartzen ari da giroa gazte honentzat, eta dekeuniken beste erakustaldi bat, azkenean arrobitik ateratako txirrindularia, beste bat, enegarrenez, eta argi honekin, ze giroa eramaten badu, beste izar bat aterako zaigu, gaur egungo gazte hauekin batera, Bernal lehengurtaen bezala, edo Ebenepoel, Van der Poel, generazio berri baten atarian gaudela esan genezake, edo ja bertan sartuta, eta Joao Almeidak giroa irabazten badu, benetan agenda edo lista hortan sartzeko txirrindulari bat. Gero bestalde, Kelderman da bigarren postuan, 40 segundura, okerrez panago, eta Kelderman, tipo erregularra da, eta agian gerra pixkat eman diezaioko oraindik Almeidari, eta hirugarren postuan, askok edo gutxik askok espero ez genuen, Pello Bilbao era. Pello Bilbao ez ahaztu, turra egitetik datorrela, eta ematen ari den maila oraingoz behintzat ikaragarria, orain arte behintzat etapak ere bere aldekoak izan ditu ez, erlojuaren aurka ondo moldatzen den mutila, aurten hiru etapa erlojuaren aurka jarri dizkiote giroan, eta hori ederki baliatzen ari da, gaur ere hori baliatzeko gai den, eta benetan hirugarren postu horri eusten badio ikaragarrizko azaina, eta bere garaian Mikel Landa batek egin zuen giroaren ia pare jartzeko giroa egiten ari dela iruditzen zait Pello Bilbao. Egia esan etapa garaipenerako urrun xamar ikusi dugu, eta Mikelek irabazi zituen bezala zaila ikusten dut bi hiru etapa irabaztea, baina kontuan hartuta turra egitetik datorrela honek maila izugarria eman du orain arte, eta espero dugu hemendik aurrera ere maila hori mantentzea. Gero, laugarren postuan nik asko espero ez nuen eta esperantza handirik ematen ez didan Domenico Pozzovivo. Pozzolo Vivo bueltan etorri zaigu, ematen zuen hau akabatuta zegoela, ez zegoela ezertarako ja, izan zituen eroriko eta lesioen ondoren, baina laugarren postuan dago, eta gaurko erlojupekoa salbatzea du argi honekin ere, kutsilloa edo labana hortzartean sartuta edo hartuta etorriko baita azkeneko aste hontara, eta 5. postuan argi, marrazoa, Vincenzo Nibali, hau minutu eta 7 segundu galduta gaurko etaparen aurretik, baina denodakigu Nibali zer den eta marrazoa zergatik deitzen dioten, beraz italiar veteran honekin argi oraindik, nik uste dut oraindik zerbait esateko edukeko duela, honei ez dio balio giroan 5. postu batek, etapa garaipenik gabe bada behintzat, eta honek lasterketa astintzeko asmoa izango du hemendik aurrera ere, benetan podiumera salto hori emateko aukera baliatu nahiko du, eta honek sagarra ondo astinduko du, sagarrakea erortzen diren, bera erortzen ez bada besteren bat erori eta horixe, aurre hartzeko. Minutu bateko errenta ez da izugarrizko errenta, ikusi genuen turrean bertan, minutu bateko errentak etapa kaskar batean haize hartzera joan daitezkela, eta ondorioz Joao Almeidak orain arte nagusitasuna erakutsi arren, argi oraindik giro honekin ze errentak motxak dira edo txikiak dira txirrindularien artean, eta ni behintzat oraindik oso irekita ikusten dut giroa, naiz eta Joao Almeida gaur egun favoritotzat ikusi.
kiroletik kanpora ere galderaren bat egin naizkero, galdetu lasai, badakizue guk edo zertaz hitz egiteko habilidadea ez dut esango, baina gogoa bentsa bai, eta gai garela edo zertaz hitz egiteko, gezurrak edo erdi gezurrak badira edo hankasartzeak, besteak beste, baina, galdetu lasai, hemen gaude eta, edo hemen nago eta zuen galderei erantzuteko. Kirol gaiak bukatze aldera edo, ez baduzue beste galderarik, eguerdiko beste kirol ekitaldia Granada-Sevilla partidua izan da. Bertan Granadak bat eta hutsekoarekin aurre hartu dio Sevillari eta 3 puntuak Granadan geratzea lortu du, eta naizta azkeneko 2 partidutan galdutako bat eta berdindutako bat izan, Granadak azkeneko 5 partidutan 10 puntu atera ditu, eta Granada 2. postuan da gaur egun ligan, 10 punturekin Real Madridekin berdinduta, hau partidu gutxiagorekin noski, baina Granada harritzeko maila ematen. Nik uste nuen, agian Espainolen bidea jarraituz, aurten Europa jokatze horrek karga handia suposatuko ziola Granada bezalako talde txiki batik, kako txartean, ze kalendarioa estua dago, partidu asko dira eta plantilla ez da oso zabala ere, eta hala ere ligaren hasiera ikaragarria egin dute, horixe 2. postuan dira egun, eta benetan jokalari oso interesgarriekin, eta maila oso polita erakusten. Gaur Sevilla bati etxean irabaztea ez da hauntzaren gauerdiko beztula, esaera zarrak dioen bezala, eta joku benetan ona eginez, gainera garaipen sendoa, eta Julen Lopetegiren Asteasuarraren Sevilla Club de Futboli 3 puntua lapurtu dizkio Los Carmenesen. Pixka bat, atentzioa eman didana Granadan, pare bat jokalari izan dira, beste Jangel Herrera bera, ez dakit, gaur aulkitik atera den jokalaria eta gola sartu duena, funtzionatzen ari zaizkiolako aulkiko jokalariak, eta rotazioak benetan oso ondo egiten ari baita Granadako entrenatzailea aurten ere, eta lehen urteko mailari eusten ikusten denez, lehen urtean kriston sekulako hasiera eman zion ligari, aurten agian apalxeago, baina mailari eusten eta erakusten talde sendoa dela, eta ez dela urte bat ona egin duen talde bat, eta hurrengo urtean gainbera etortzen dena. Honek Granadak mailari eutsi dio, eta 2. postu hortan argi dago talde komplikatu izango dela aurten, eta honi irabazi egin behar zaizkiola partiduak. Hori esan da, Reala orain jardunaldi hontako partidua jokatu gabe 5. tokira etorri da, bere aurretik dagoen 3. postuan dagoen Betisen aurka izango du partidua, eta benetan partidu klabea esango genuke, sailkapeneko goi postu horietan jarraitu nahi badu Realak. Baina, Realataz bihar hitzen dugu gure adituarekin, gure Mikelekin sakonago, bihar 9 baitu partidua Betisen aurka, eta horren inguruko komentarioak bihar ere izango ditugu soberan, beraz alde batera utziko dugu Reala eta beste gai batzuei heldu.
Gure misterrak entzule finak beste galdera bat ezarri dugu iruzkinetan, gogoratu zuek ere zalantzarik ez egitea galdera jartzeko. Misterra dio, zer iritzi maskarillak Espainian 21eko IVA edukitzeak, jakinik beste herrialdetan 0 edo 1% dutela. Gai komplikatua, koronavirusaren inguruko gaia, zalantzari gabe polemikoa, eta Espainia, bueno, bere mailan ez, mister, zer esango dugu ba. Pandemia honen aurrean eta pandemia hau gabe ere, ba bueno, erabakiak ez dakit ze puntutaraino asmatzen dituzten edo erabaki onak hartzen dituzten, eta hau ba beste adibide bat, ez? Maskarillak gaur egun lehen mailako behar bihurtu den maskarilla, ba horrekin ere negozioa edo kaja betetzeko aitzakia bilatu, eta honi ere, 21eko IVA jarri, haziendak eta impuestoak gora, eta hauek kutxa beteko dute, ba, bereien poltsikoak edo jakintzazu nora joango den diru hau, baina, bueno, dagoen gastu publikoa mantentzeko hau eta gehiago ere beharko dituzte, ze Europak ikaragarrizko abisuak eman arren, hauek buru horkerian segitzen dute, gorritxo hauek, eta ematen du hauek zentzatzea ia ezinezko lana izango dela, orain justizia ere beraien eskuartean hartu nahi dute, beraien kontrolpean, eta bueno, zer esango dizut ba, gobernu hau, eskubikoa izan, ezkerrekoa izan, erdikoa, goikoa, bekoa, Espainiak nik aspaldi egin nuen erreflexioa ez daukala soluzio handirik, eta pixkanaka Nafarro aldetik hasi beharko genukela agian esi txiki bat osatuz, ba bueno, Euskal Herria Espainiatik aparte xamar mantentzeko, ze bueno, hemen hartzen diren erabakiak ez dakit, ez zaizkit oso kompetenteak iruditzen askotan, eta ea gure komunitate txiki hau, Euskal komunitate aurrera ateratzen dugun, Espainiako lastre hori alde batera utzita. IVA kontua gaipatuz, ez dakit irakurri edo notizionen berri ere izan duzuen, baina azukredun edariei ere IVA igotzearen aldeko autua egin dute, ez dakit, leheno zenbatekoa zen, 10 ingurukoa uste dut, eta 21 batera igoko dute hau ere, eta bueno, diotenez multinazionalek eta aberatxek ordainduko dituzte IVA igoera hauek, ematen du klase langileak, klase mediak ez duela edari hauen kontsumorik egiten, eta beraz, lasai, multinazionalek ordainduko dutela igoera hau, bueno, deno dakigu gero zer gertatuko denez, multinazional hauek beraien produktuen prezioak gora, eta azkenean zer edo nork pagatuko du, nork bukatuko du igoera hauek ordaintzen, guk geuk, langile finak, inungo soberari gabe dabilen langileak, eta berriz ere gerriko estutu behar, eta osasuntxu ez diren edari hauek baztertzearen lelopean, impuestoak berriz ere gora, Sánchezek jada esan adio Europari 2021 batean impuesto errekorrak biltzeko, impuesto kantitate errekorra biltzeko asmoa duela, beraz ez dute ja beste esaten, berak ere aitortu egiten du, eta espero dezakegun bakarra da horrelako neurri gehiago etortzea, IVA pixkanaka ia produktu guztiei igotzea, eta ez harritu egunen batean arnas hartzeagatik kobratzen hastea ere. Beraz, benetan egoera tristea eta benetan kezkagarria.
bazkalostean gaude, gozo tertulian, eta orain pantailan argazki bat atera zait, flan baten argazkia, eta hemen sare sozialetan tipo bat kexu da, flan bat atera diotela jatetxe batean, natari gabe. Ez dakit, hau ere gai polemikoa izan daitekeena, ze iritzi duzue honen aurrean, flana natari gabe zer da? Babarrunak gindilari gabe jatea bezala, txorixoa ogiri gabe jatea bezala, ez dakit, arraroa ez, flana natari gabe ateratzea, gainera, esan beharra daukat, nik behintzat flana ez dudala oso gustuko, pixka bat oso harina den postrea iruditzen zait, betegarria ez den postrea, eta azkenean postrearekin bilatzen denera hori, tak, ederki geratzea, tripan ezertarako lekuri gabe, eta flana hori oso gutxitan aukeratutako postrea nere aldetik, alde hortatik gauza harina nahi ezkero agian mamia, sorbete bat, edo izozki bat nahiago izaten duen nere kasuan, baina nata aukeratzezkeotan, flana aukeratzezkeotan, nata derrigorrezko laguntzaia du, biak batera dijoazen jakia dira, odolkia eta mondejua bezala, edo lehen aipatzen dituen babarrunak eta ibarrako langostinoak bezala, eta beraz, jatetxea horren aldetik, benetan lotxagarria den postre bat dela esango genuke. Ez dakit zer deritzo zuen zuek entzuleok. Ikusten dugunez entzuleak ere natazalea dira, nata barra botatzen dioten horietakoak. Bestalde, lehen, aztu zaidana komentatzea, Liverpool-Everton partidua ikusi ondoren, eta azterketa labur hortan, benetan, Evertoneko aurrelariaren maila, Evertoneko bederatziaren maila, Calvert-Lewinen maila. Tipo hau, ez dakit nundik atera den, lehengo urtean salto eman zuen Evertoneko lehen taldera eta maila ona emanez, eta aurten, Ingalaterrako selekzioarekin dagoeneko debutatu duen jokalaria, eta gaurko partiduan ikaragarrizko harrikozkorrak bota horren, honek baloia jetxi, baloia rematatu, harrapatzen zuen guztia atera botatzen zuen, eta benetan, jokalari oso interesgarria iruditu zait, oso maila ona eman duen jokalaria, benetan ez baititu aurkera asko izan, eta izan dituen gutxetan, denetan, erabaki onak hartu baititu, pixka bat, gaur egun jalan aipatzen dute behatzi edo aurrelari puru gisa, eta nik Calvert-Lewin hau haren estilo antzekoan jarriko nuke, eta batzuk esaten duten bezala, Calvert-Lewin te remata hasta una lavadora. Gaur sartu duen gola ere, bere aurkarien gainetik salto egin, defensa aurkariaren gainetik salto egin, eta buruz ederki errematatu du, eta mutilonen maila, eta erakusten ari den punteria, benetan azpimarratzekoa, eta agendan apuntatzeko izen bat.
Eta entzule hoi, kaso eginez, berriz ere janarietara bueltatuz, esango zuen gaurkoan Ander erotu zaigu, atzera eta aurrera gai batetik bestera saltoka dabil, baina bueno, gaurko monologonek ala eskatzen duela iruditzen zait, eta entzule janaritaz hitz egiten jarraitu nahi badute, kaso egingo diegu, eta entzule honen galdera zera da, tortilla patata tipularekin ala gabe. Familia asko banandu dituen eztabaida. Gerra asko sortu dituen eztabaida. Hirugarren Gerra Mundialaren hasiera izan daiteken erabakia. Ez dakit, zuek zer pentsatzen duzuen, baina ni bando batekoa naiz garbi. Ni tipulari gabeko tortilla ez dakit sekula jandudan, hori argitu nahi nuke lehenik, eta bestalde tipula bai edo bai. Bai tortillari, bai ensaladari, eta bai Espiritu Santuari ere tipula botatzen dion sukaldaria edo jalea bentsat banaiz, tipula gabe bizitza sosoagoa izango litzatekelako, eta tipula beharrezkoa delako, eta tortillari noski tipula baietz. Ez dakit entzuleok zeren aldekoak zareten, baina tipulak ematen dion gozotasuna eta testura hori tortillari ez dio beste zer ematen, eta ez dut ulertzen tortillarik tipulari gabe. Benetan batera doazen gauzak. Nere ustez gainera tipula eta baratxuria barra jan beharreko jakia dira. Baratxuria zazpigaitzen kontrakoa, eta tipula berez edozein animalia usatzeko alientoa uzten dizun jakia. Beraz, biak nere listan sartzen ditut, eta tortilla noski tipularekin bai ala bai. Bestalde, begi aurrean daukan beste notizietako bat, iPhone berrien kaleratzea izan da. iPhone 12ak atera dituzte dagoeneko merkatura aste hontan, eta hauek ere polemika izan dute. Besteak beste, iPhone batzuk ez karga hore eta ez ez karga hore eta ez aurikular ez dituzte ekartzen kutxan, eta bueno, batzuk zioten, Apple beti egon dela ingurugiroaren alde borrokan, eta alde hortatik, gutxiago kontaminatzeko motibo bat izan daitekeela hauek ez barneratzea iPhone 12aren erosketa edo kajatxo horretan. Nere iritziz behintzat, ez dakit, iPhoneak edo Appleek berez badu izen bat, espalditik datorkiona, eta izen horri esker, berez objektuak berak duen balioa baino gehiago eskatzen die bere bezeroei, eta jendeak gustora ordaintzen du, baina benetan ez karga hori eta ez aurikular ez sartzea iPhone berriekin batera, benetan triste xamarra iruditzen zait, eta hauek lortu izateko gehiago pagatu behar izatea, zerbait oso arraroa gaur egun, ze oso ondo, iPhonea erosi dezakezu, baina karga hori gabe zoazinora, eta beraz badakite mundu guztiak erosi beharko duela, eta alde hortatik, kuriosoa, ze Appleek lortu duen estatusarekin eta mailarekin, horrelako gauzak eginda ere, jendea iPhone 12 erostera erruz joango da, korrika batean, bat ere zalantzarik egin gabe, eta benetan markaren meritua da hori, ze lortu duen izenari esker, horrelako barrabaskeriak egin arren, ikaragarri salduko dute, eta salmentak ez dute inongo eraginik izango, naiz eta erabaki polemiko hauek hartu iPhone 12 honen salmentan edo kaleratzen.
Bestalde, asteko beste notizia zera izan da, erregearen aldeko edo kontrako inkesta bera. Inkesta honen arabera, errege berriaren alde ere kontra baino jende gutxiago dago, eta jende gehiago dago errepublika baten alde edo monarkia behintzat kentzeko erabakiaren alde. Alde hortatik, zer esan, erregearen inguruan ez, beste entidade bat, ez erraportatu gabe dirua xurgatzen duena, eta askok defenditzen dute erregearen kostu hori, kostu hau aurreztuz ez goazela inora eta ez duela ezer suposatzen, baina beste kostu inefiziente bat, beste beharrezten zerbait, eta gero entzun behar dira Espainiako eskuinaren iritziak edo hitzak esanez, erregeak estatuaren unioa edo bateratzea bermatzen duela, ezinbestekoa dela oraindik gaur egun ere erregearen papera, ez dakizer, bakizer, eta horrelako txorageriak ere agontatu behar ditu gainera. Beraz, zer esan, inkestaren emaitzak ez nau bat ere harritzen, ze, dagoen egorarekin eta etorriko denarekin erregea, joan da berdila popatik hartzera, esan genezake, alper diagu erregea, eta gainera gure erregea ez dena, beste lurralde batekoa, batzuk behintzat ala konsideratzen baitu, eta beraz, inkestarekin guztiz ados, ala ere, lehen esan bezala, hobe genuke Nafarroa ingurutik, pixkanaka esi bat egiten joan, eta Espainian gertatzen denetik pixkat aislatuta mantendu, aldik eta gutxien zipristintzeko hemengo erabakiek, eta benetan gauzak aburrera atera eta ondo joatea nahi badugu, nazio madarikatu ontatik pixka bat separatzeko intentzioa elitzateke txarra izango. Eta politika munduan puri-purian dagoen beste gaietako bat, Estatu Batuetako presidentziarako lasterketa da. Jakingo duzuen bezala aurtengo honetan Donald Trump eta Joe Biden dira alkarren aurka buruz buru, debateak eta egin ostean, azkeneko hilabetera etorri gara eta laster izango dira Estatu Batuetako hauteskundeak, eta honen aurrean ere zer esan, guztiz incertidumbrea sortzen duen gaia, honen aurrean ez dakigu nola erantzungo duen ez Estatu Batuek eta ez munduak,
benetan bere garaian Donald Trump atera izan harrigarria eta oraingo honetan ez dakigu zer gertatuko den, nola harrapatzen gaituzten ezustean estatu batuar hauek eta ea nork irabazten duen eta munduaren erantzuna zein den. Ze egoera hontan koronavirusaren aurrean estatu batuetako hauteskunde batzuk jo mugan eta munduak izan dezakeen bilakaera kontuan hartuta, Txina berriz ere indarrean dagoela ikusita argi zer etor daitekeen, oraingoz behintzat hango ekonomia, kontrolpean daukatela esan genezake, bolsan eta okerrezpanago ez da inungo notizitxarrik izan, Espainian eta beste estatu batzuetan izan diren berakadak ez dira antzeman, eta hauteskunde hauek horren pake hau nolabait hautsi dezakete eta ez dakit munduak estanda egin dezake kalma tenso hontatik ateratzeko eta ez dakigu oraindik zer gertatuko den ez pandemiarekin, ez elekzioekin, ez ekonomiarekin, eta beraz horixe zer esan handia emango duen hauteskundeak izango dira eta ea zertan izango diren Amerikar hauek eta zer eragin izaten duen guregan eta gainontzeko mundu guztiarengan horrelako potentzia mundial batean gertatu ditezkeen aukera ezberdinak. Eta pandemiaren gaia berriz ere mahai gainera ekarrita, gaur bertan atera dira berriak honen inguruan, gure Euskal Herrian edo Euskadiko eremuan ze neurri hartuko diren, eta besteak beste, pentsatzen uste dut 10 taldeak 6 pertsonako taldeetara murriztuko direla, eta bestalde tabernak uste dut lehenago ixteko agindua izango dutela, beraz berriz ere horixe, atzera pauso txiki bat, eta berriz ere tabernak eta hosteleritzak ordainduko duela beste batzuk egindako hankasartzak, edo behintzat beraik ordainduko dutela kasuen igoera hau. Ez zait iruditzen hosteleritza denik honen errudun, egoera honen errudun, dena genekien, irailarekin batera eta mugimendua berriz hastearekin batera, datuak okerrera egingo zutela eta zenbakiek gora, baina, hostalaritza ez dela erruduna iruditzen zait, izatezkoetan tabernetara joaten garenon errua dela, askok edo ez ditugulako edo ez dituztelako neurriak agian behar bezala bete, pixka bat hori, askatasuna utzi orduko, lehen bezala portatzen hasi garelako edo direlako, eta honen aurrean, horrelako neurriak hartu behar, eta beste behin ere, ostalaritzak ordainduko du prezio garesti hau pandemiaren egoera txartzearen aurrean. Eta ikusita entzuleok ez duzuela galdera gehiagorik buruan, edo ez duzuela iruzkinetan behintzat alakorik utzi, ordu beteko saio politoni agian amaiera emateko ordua da. Gaurkoan monologo astun xamarra agian egingo zitzaizuen monologoa izan duzue,
esan bezala gure betiko adiskideak ezin izan baitu gurekin egon gaurkoan, eta bueno, hori esan da, bihar espero dugu zuek Mikel bezalaxe hemen izatea bueltan, horixe, beste ikuspuntu bat izateko, eta solasaldi polit bat osatzeko. Gaurko saioari beraz amaiera emango diogu, espero dut entretenitu izana apur bat dointzat, eta tarte ona pasa izana, eta beraz, bihar izango dugu berriz ere elkarren berri. Bihar arte.